Importanteena pilota egin eta bintza inongo arazoi gabe, gustora, sei pilota egin ikuste oso eoki diela fronto jontako, eta bueno, partidu zail bat, bikote handi baten kontra, aurren ba, bueno, buruz buruko txapelduna, binakako batzelari txapelduna, ikuste horrekin dena esana daula, ez, partidu zail izango da. Ja, bueno, baina eta biek, nik uste guretzat importanteena guke gure sensazio geukitzea, guain arte bezala balanen seitzea, eta ber suerte doa.